asko. Baina bestetik, badira, 2 urte baino gehiago, Israelgo estatuak Palestinar herriaren aurkako genozidioa areagotu zuenetik. Gaza guztiz txikituta. Zizjordanian berriz atxiloketak, erailketak, kolonoen asentamendu ilegalak, eta abar. Bien bitartean, Europar Batasuneko gobernuak guzti horren konplize izaten jarraitzen dute, eta herritarra gara egoera honen aurrean altxatu garenak. Europar Batasunari dagokionez, genozidio hitza erabiltzen hasi dira. Baina zoritxarrez, papelean gelditzen den hitz bakarra da. Besterik ez, azaleko neurriak hartu dituzte Europar Batasuneko gobernuek, baina Israelekin harremanak etengabe, eta inolako zigorrik ezarri gabe. Ondorioz, genozidioa ahalbidetzen jarraituz. Beste aldera begiratzen jarraitzen dute, sionismoari bide emanez, nahi duten hori egiteko. Eta gainera, antolatzen ari genen herritarren elkartasuna zigortzen ari dira, debeku, atxiloketa, izur eta polizien jipoien bidez.